Batez ere 2012ko artelanak dira, baina 1982koak baino lehenagokoak diren bi kuadrotik abiatzen da erakusketa. Batek irudikatzen du aterpe batean zaudenean daukazun sentsazioa. Kanpoan gaua denean eta euria denean, eta urruti sute batzuk daudenean. Baserri batean bizitzearen oroitzapenak dira. Beste kuadroa Finlandia margotu nuen, hainbat aldiz egon naiz bertan. Ez dira kuadro realistak, sentsazioak adierazten dituzten lanak dira, esaterako Finlandiako etxe alboko pinudi, Izeidi eta Larizdien ondoan zegoen sentsazioa, eta dena bertan daukaten argi bitxiarekin. Ramon Zurriarainek imaginazio energia handiko agertoki enigmatikoak sortzen ditu. Espiritualtasuna, ametsak eta ironia elkartu egiten dira bere artelanetan. Askotan oso espontaneoak izaten dira, naturaltasunez hasten ditut eta egin nahi dudanaren ideia zehatzik izan gabe. Dena dela, ideia gauzatuz doa sortze prozesua aurrera doan inean. Egia esan, erakusketan errealitatearekin zerikusia dauzkaten gauza bakarrak akuarelaz egindako hiruzpalau ohartxo dira. Menditxangoetan eginiko lanak dira eta gauza naturalagoak dira. Hasieran erreferentzia surrealistak sartu zituen bere pinturan, gero keinu bidezko abstrakziorantz jo du, kontraste kromatikoa handiekin. Normalean ez ditut kolore garbiak erabiltzen. Beti nahasten ditut, oso kolore konposatuak dira, eta beraz, krinka egiten ez duten kolore mailak dira. Kolore kombinazioak infinituak dira, eta batzutan koloren arteko kontraste propioarekin konposatu egiten da. Egitura ematen dio kuadroari, baita sakontasuna eta dardara ere. Kolorea dardara hutsa da. El color es vibración pura. Nismundos erakusketak 78 obra biltzen ditu. Galdera ikusezinak egiten dituzten irudiak, paisaia eta erretratua dira bere gai nagusienak. Uste dut margotu nuen lehenengo autorretratua 16 urterekin pintatu nuela. Gogoratzen dut septizemiarekin gaixotu nintzela eta hainbat hilabete eman nituela ohean, eta ispilu aurrean jartzen nintzen autorretratuak egiteko. Aurrez aurre neukan bakarra zen. Autorretratuak oso baliogarriak suertatu zaizkit margolaritzan ikertzeko. Beste pertsona bati erretratua egin nahi badiozu, nolabaiteko egonezina sortzen da eta zeure buruarekin ez dago arazorik. Beraz, koloreak probatzen dituzu, egiturak, azkenean esperimentatu egiten duzu. Olio pinturaz gain, artista donostiarrak akuarela batzuk aurkezten ditu, Euskadin eta Kairon egindakoak, azken hauek arabiar udaberriko iraultzarekin bat datoz. Argazki makinarekin egin dudan gauza bakarrenetakoa da hori. Lekuko argazki egiten nuen eta gero etxean landu. Dena dela gauzak aldatu egiten nituen, ez zait gustatzen argazki atera eta kopiatzea, ez zait hori interesatzen. Akuarela bat esaterako museoko areto bata eta bertan figura zuri bat dago. Argi ematen dio zuzenean eta orduan mamu bat dela ematen du. Nik imaginatzen dut faraoia dela eta turistek alde egiten dutenean bere irteten dela hankak luzatzera. Zurriarain euskal estena artistikoan 70ko hamarkadan sortu zen belaunaldiko kidea da. Bere adierazkortasuna Madrilen eta Parisen osatu zuen. Gauza nahiko ezberdinak egin izan ditu nolabait. Nire lanak ezin daitezke estilo bakarrean bildu. Hala eta guztiz ere, gero eta antzekotasun handiago dagoela ikusten dut. Jarraitasun bat dago astapenetik ona. Orain kuadro zaharrak ikustean, egia da badagoela norabide bat. Hiru urtez bakarkako erakusketarik antolatu gabe, Ramon Zurriarainek bere munduak erakusten ditu Bilboko Arte Ederren Museoan, ekainaren bira arte.
Nolabait, ikusgai jarri behar da egindakoa. Kuadroak ez dira giltzapean geratzeko, haizeak eman behar die eta jendeak ikusi egin behar ditu.